nik uste gu biok ere, gerra ondokoak gara, ezta? Guk zuzen geure burua, 56ko belaunaldiko bezala edo konsideratu izan dugu, jakinekin batera sortu ginelako, Euskal Kulturara, bueno, gutxi gura bera, orduan Euskal Zaindiaren lehen kongresu irekia ere orduan izan zen, Arantzazun, eta mundu kongresua ere bai, Euskal mundu kongresua edo egin zen Parisen bai. Agirre lehendakariak 56koa dira horiek, beraz, gerra ondokoa gara, eta nahi guzti, gerra, guretzako datu nagusienetako bat, nire bentsat bizi izan dut, haustura bezala, aurreko belaunaldietatik erabat haustuta, hautsita, ez dugu aurkitu errealitate bat, Euskal Herri bat ez dugu aurkitu, ez dugu kultura bat aurkitu, ez dugu euskara landu bat aurkitu, eta belaunaldi hau hasi da autonomoki bera, bere aldetik, hori guztia egiten eta ni guzti zehatzen, bilatzen. Geroago esan izan zaigu kritika bezala, guk egin genuela eten bat aurreko belaunaldiarekin, eta nik beti esan izan dut eta orain ere errepikatuko dut, etena guk ez genuen egin, baizik etena guk eredatu egin genuen. Gerrak eten bat ekarri du, eta adibide bat neu euskaldun familian sortutakoa naiz, euskalduna izan naiz umetan, gero eskolan biztan da galdu egin nuen dena, eta debekatuta zegoen, eta zigortuta egon izan geranik ez dakit, mila aldiz gutxienez. Eta kuriosoa da, baina presioak, presio sozialak eta batez ere eskolakoak, ahaztu arazi egiten dizu euskalduna zarela, ze beti euskaldunari buruz negatiboki hitz egiten dute, eta iristen zera, pentsatzera, ni ez naiz euskalduna, euskaldunak beste eren batzuk dira, ni ez naiz barbaro horietako bat, eta hori. Eta horrela jarraitzen duzu 16, 17 urteak arte, eta hasten zara euskera birreskuratu nahita. Bueno, eta gure, nire lehenengo inpresioa da, euskeraz ez erretzeuela. Kulturarik edo literatur, klar, ordurako ja literatur zaletuta zaude, eta historia zaletuta buru bat, eta hori, eta euskeraz ez erretzeuela. Hori zein okerra zen askuz geroago, baina urte asko geroago, nik jakin dut, Paco Zuduperen estudio baten bidez, berak aztertu du 50-60 urteetan euskal kulturan egin zen guztia, oso xeheki aztertu du, eta ikusten duzu asko zela, baina, klaro, kasi klandestinoa zen, eta beraz inorretzen enteratzen salbu euskaltzaleen artean eta zaharren artean zabaltzen zuten. Eta produzioa hundiena, zehan zegoen, iparraldean, iparraldean eta Ameriketan. Baita, baita. Bai. Zeha, beraz, esilioko produzioa zen, baina bai. Horrek ezin zuen muga pasa. Hori hain zuzen, zera, zensuraren erreinuan bizi bai ginen, ba, adibidea, ditadurapean bizi ginen, ezin zuen zensura. Etxaide, etxaide da, Eusko Gogoa aldizkaria ekartzeagatik eskuen artean kartzelera eraman zuten gizon. Benda, benda berriz. Eta... Bai. Nik erderaz aurrekoan ikusi nuen, garai hura zehatzeko erderaz esaten da, eta da, zeudela hiru mota, kasu horta ziren Espainiar mota, baina Euskaldun mota ere berdinak, ezta? Los enterrados, los trasterrados y los aterrados. Osa, barruan ere, sekulako bildurra zegoen, eta zentura zegoen, eta represioa, zapalkuntza izugarri bat zegoen, beraz, gu jaio ginenean, etena nola ez genduen bai izango, osa, ez genduen ez zer esku artean. Eta sortu behar izan genuen. Bai, beldurra zegoen, klaro, zigortua izateko beldurra zegoen etengabe. Baina baita ere zegoen, zeure baitaratu duzun, ez duzu izan nahi barbaro horietako, azuk nahi duzu kultua izan, eta hori. Eta jakinen zorreraren esplikazioa ere hori da. Jakinek nahi du euskeraren txat, kultur mundua bere ganatu, eta kultur aldizkari bezala sortzen da, bazeuden pixka bat, Arantzazuko takoa, orman jartzen zen kalendario txiki hori, eta gure garaikoa da hori zeren mezale gurua, eta pixka bat, pixka bat. Eta egan ere bai, berro eta malaukoa da, berro eta amaseikoa gara, eta gero zegoen zera, Eusko Gogoa. Bai, baina hori ere, Guatemalan. Kampuan, Guatemalan zegoen. Bai. Eta, bai, zegoen txo hori, ba, ezin zen lortu gainera, kanpokoa ezin zen berreskuratu. Eta lehenengo mugimendu bat, horrela euskararen alde,
eta batez ere euskara kultur mundura jasotzearen alde arantzazun ematen da, eta batek aldetzen du zergatik. Ba, arantzazu urte horietan da Euskal Herriko kultur zentro oso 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 garrantzizko bat, arantzazun elkartu direlako Oteiza eta Txirida, eta nik Blas de Oteroan ezagutu nuen, baita ere bere txapelarekin, Gabriel Aresti, han ezagutu nuen elkar, harreman ez, Juanito San Martín, askoz gutxiago aipatzen da, baina oso importantea izan zen, garai horretan, eta orduan, han nolabait sortu zen nukleo bat bezala, kulturaren inguruan, ez bakarrik euskera, artea ere bai, musika, oso importantea garai horretan, eta vamos, mundu kultural guztiaren zentro bat bihurtu zen. Hori importantea zen. Eta gero, Arantzazuk bazeukan euskararen alderako privilegio bat. Eta da, tradizio txiki bat, beste bat nahiko ahaztuta dagoena. Eta oso importantea urte horietan, nik uste zoritxarrez orain ere izan beharko luketa ez da, da Salvatore Michelena. Salvatore Michelenaren poemak, gerraundoko giroaren agerpenik dotoreena, eleganteena eta poetikoena dira. Gurutzbideak eta bere irudi dramatiko guztiekin. Eta gero etorri da, Salvatore Michelenaren jarraian etorri da, Gandiaga eta geur. Vamos, bai. Euskara batua ere, ez da kasualitatea. Baita. Arantzazu sortu ez, baina bueno, bere momentu... Arantzazu landu da, publikotasuna han eman zaio. Bai. Eta lehenengo bi kongresu nagusiak, euskatzen dire bi kongresu nagusiak ere, Arantzazun egin ziren, 56an eta 68an. 56an lehenengo kongresu irekia eta 68an euskara batuarena. Bai. Eta 56ko kongresu hortarako sortu zen jakin aldizkaria. Bai. Eta euskara batua erabiltzea onartzen eta behartzen duen lehenengo aldizkaria jakin izan da Juan Marirekin. Nik uste dut, Jakinek ekarri zuen berritasuna izan zela, batez ere euskaldun ikasle seminario diferenteetako jendeari plataforma bat eskaintzea izan zela. Bueno, aurretik esan behar da, euskeraz idazten, ikasteko asmoz edo Oliten, filosofia estudiatzen zuten frantziskanoek Oliten, Olitea sortua zeukatela aldizkari txiki bat, baina barne aldizkari bat, ale bakarra ateratzen zen, Gure Izarra, izena zeukana. Eta han egiten ziren lehenengo saiotxoak eta hori. Eta gero ikasle hauek Arantzazun elkartu dira eta erabaki dute aldizkari bat egitea seminario guztien artekoa eta komentuetakoak ere bai, beneditarrak parte hartzen dute, karmeldarrak parte hartzen dute, eta sortzen da aldizkari bat lehenengo ikasketa gaiak, filosofiako eta teologiakoak, euskeraz emateko asmoarekin. Eta berehala oso denbora gutxia, eta hor planteatzen dira, normala da, batasunaren arazoa, eta barze, klaro, bizkaitarrak daude, nafarrak daude, iparraldeko manez dago, gipuzkoarrak gehienak, eta bar, baina nola esan behar ditu, arazo horiek planteatzen dira, ja, azira-aziratik, eta beraz, nola baita aldizkariaren zako batasun baten bilaketa. Eta gero jarraitzen da tematikarekin, eta nola baita esan, irautza handi bat ematen da garbitzalea zen, euskaldunak. Euskaldunak deskubritzen duenean bere burua euskalduna dela, nahi du erdarazko hitz denak pikutara errekara bota. Eta beraz euskara garbi ez dagoen bat asmatu nahi du. Irautza handia hizkuntzaren aldetik edo Joseba Intxaustik ematen du artikulu fulminante batekin, eskandalu handia eta azarre asko sortu zuena, eta ja beste joera bat hartzen du, bai hizkuntzaren beraren aldetik,
eta baita ere gaien aldetik. Eta benetan kultura aldizkari universal bezala definitu, hortik aurrera egingo du. Eta hurrengo urteetan, ja, evoluzio bat geroz eta undiagoa azten da, ze hasiera-hasierako idazleak edo kolaboratzaileak seminarioetakoak ziren, baina bere alaxe, eta ja, Juan Mari Torrealdairen aroa hasiko da, Barcelonan, Valladoliden, Salamankan, estudiatzen ari ziren, hemen etzegoen unibertsitaterik, ikasleak biltzen ditu eta azten dira kolaboratzen. Eta hor, Juan Mari Torrealdai izan da irautza berri hori egin duena. Esan beharra dagoena da, garai hartako guk ezagutu genuen seminarioa, zela azkenean unibertsitate bat zela. Hemen ez zegoen unibertsitaterik, eta azkenean ikasi nahi zuena seminariotik pasea zen. Eta euskal kulturan geroztik ibili den jentea ikusi besterik ez dago, denak seminarioetatik pasea dira. Ez da. Hori da. Baina jakinen, nik uste, momentu hartako zera kultur tresna izatearen zera hori, ikuspegi hori oso importantea da berez ere giruan ez zegoena, toki askotan ez zegoena garai hartan, euskara bertsolaritzarako balio zuen, herri kulturarako balio zuen, baina ez kulturarako, kultura, goi kulturarako, baina gero iraupena da. Noztu egiten diat, ez bakarrik ez zegoen, bezik beldurra zegoen euskara kultur mailara eramaten bazen, kaleko jende eta edo baserrietako jendeak ikaratu eta baztertu egingo zuela. Irakurlerik ez baitzegoen. Irakurlerik, hori da. Irakurle gabeko hizkuntza bat egingo zuela. Kaltegarria izango zela, barkatu, jarraitu. Eta orduan, hori oso importantea izan zen, gara jartan. Baina gero, seminario guztu egin ziren. Ja, 67 aldera, seminario guztu egin ziren. Ja, ez zegoen gara bateko unibertsitaterik seminarioetan. Eta orduan, ja, kalera etorri zen jakin, fizikoki ere bai, Donostira, Tolosara, eta bar. Eta arrezkero ja egin du gazte jentearekin eta kulturako jentearekin da egin du bere bidea. 67an esan daiteke berriz jaio egin zela, Donostian sortu zen Carlos Santamaria eta Ricardo Arregirekin eta beste askorekin sortu genuen talde bat. Gero Franco 69an debekatu egin zuten, 77 arte egon behar izan genuen, Franco hilda handik urrengo urtera arte egon behar izan genuen berriz baimena lortzeko, eta orduan ja talde oso osatu bat, ja gu ere unibertsitatetik eta kanpotik etorria ginen, eta estudioak eta eginak, eta bar, eta bueno, ba, atzetik talde bat eduki du, bere maila mantendu du, eta horrela iraundu, orain arte, 60 urte. Eta bizirik iraundu, eta hemendik aurrera ere, ja beste batzuen eskuetan dago eguneroko jakin, osea, produktu bezala, eta gu beste, azkenean proiektu bezala, oraindik barruan gaude, eta hendik aurrera segituko du. Bueno, gaineratu behar da, nik uste dut, kulturaren konzeptua, momentu horretan, Espainia frankista itxi-itxian eta nazional-katolikoan gaude, eta beraz, kulturaren konzeptu erligioso, estu, dogmatiko bat zegoen, hainbesteraino, ze autore frantzez, personalistak eta pixka bat kritikoak debekatuak zeuden, hemen, orduan, behar bada jakinen merituetako bat da, hain zuzen, ireki izana garai bat, garaiz, eta hemen itxikeria besterik ez zegoen garai batean, Frantziako edo Alemaniako kulturara, eta autore hemen debekatuak zeuden frantzesak, ezke Maritain bera hemen debekatua zegoen, eta bestetik, Eliza Katoliko frantzesaren maizu handietako bat zen. Baina frankistek etzioten barkatzen, gerra zibileko garaian, euskaldun katolikoen alde agertu izana eta Frankoren kontra. Ze girotan bizi ginen jakiteko, hori da alde batetik, ez genuela kanpokoekiko hurbiltasunik, edo ezin genituela ekarri ere egin, oso zaila zela, jakin besterik ez dago, 68 izango zen, pentsatzu, maiatz, Parisen eta 68ko maiatza famatua eta han irautzen ari ziren, baina gu frankismopean geunden. Eta Carlos Santamariak itzaldi bat eman zuen Markuseri buruz. Eta gu zenbaki oso bat atera behar genuen dosier bat Markuseri buruz jakinen. Eta debekatu egin zuten, Santamariaren itzaldia debekatu egin zuten. Orduan esan genuen, ezin dugu atera. Orduan Markuse hitza kendu eta dena M jarri genuen, M. jarri genuen,
lezea osoan, zenbaki osoan. Hori zen orduko giroa. Giro hortan bizi behar izan genuen, zentsurapean, zenbaki bakoitza pasa behar zen zentsuratik, debekatu egiten zizuten, eta azkenean debekatu egin zuten ez isun bat emanez, baizik zenbaki zera bera, zenbaki editoriala, beraz, ateratzeko eskubidea debekatu egin zioten jakin. Eta arrazoia zen, abertzalea ginelako eta progresistak. Hori zen, hori da frankismoa. Beraz, adierazpen askatasunik gabekoa, edizio askatasunik gabekoa, eta bueno, horla iraun izan dugu, eta zorionez. Kultura filosofiko absurdo batek agintzen zuen, praktikamente filosofia eta pentsamendu moderno guztia Descartes ezkero, vamos, 16, 17. Mendetik ezkero, dena gaitze iritzita zegoen. Ikasi behar bada, olatuen artean bizirauten ikasi beharko genuke edo nolabait. Esan behar da, garai bat, okatu zaigula bizitzea, diktadura batetik etorriz, askatasun bila beraz, etorri gerala, baina askatasunaren konzeptua aldatuz edo puzkatuz joan den garai bat. Batez ere, hasiera batean, bere alaxe, lehenengo da Euskal Herria askatu. Diktaduratik askatu, demokrazia bat izan Europaren enbidia mortal bat genuen denok, demokrazia idealizatu genuen denok, eta batez ere orduantze ari dira koloniak askapena lortzen, eta askapen hau kasi beti dihoa marxismoarekin nolabait lotuta. Naiz eta marxismoak ere ja aldaketak dituen, gauza bat. Aldi berean blokeak ja zehatu egiten. Bai, Errusia eta Txina aldatu dira baita, gero hirugarren munduko marxismo bat sortzen ari da baita, eta bar. Eta Euskal Herrian ere, askatasuna eta barkatu sozialismoa, abertzaletasuna eta sozialismoa alkartu nahia dago, lehenengo batean bentsata imposible bezala agertzen dena, marxismoa beti alderdi komunista espainolarekin identifikatzen dalako, eta abar, baina beste aldetik literatura bat sortzen ari da, batez ere kolonietako munduan, lurreko kondenatuak, kolonizatu baten, nola da? Ezaugarriak, txilardegik itzuli zuena. Franz Fanonena. Franz Fanonena, lurreko kondenatuak, eta bestea Memirena, Albert Memirena. Eta bai, bueno, literatura bat sortzen ari da, eta literatura horren inguruan sortzen ari da baita ere askatasunaren konzeptu berri bat, eta askatasunaren konzeptu berri horretan, ez bakarrik abertzaletasuna erortzen da, baizik baita erlijioa ere. Eta momentu horretan azten da ez, bazetorren jakerra garaitik, desiluzio ikaragarri bat Elizarekiko, eta azten da orain Frankorekin lotzen baita. Lotzen, ezke alazan, Eliza, zoritxarrez, ez derrigor Euskal Herrian, eta ez Euskal Apezak ere. Baina Espainiako Eliza ofiziala frankista izan da, eta Vatikanoa. Konkordatuaren bidez. Eta Vatikanoa ere bai. Eta beraz, Eliza botere bezala frankista zen. Eta, en fin, oso gogorra egiten zen, guretzat, bauz, mila anekdota dago, Arantzazuko Elizan ere, eta, baina gaur imaginatzen ez den modu batean, bandera espainolak aldarean, eta, en fin, polako gauza asko egonda. Eta, ordu nazten da, Elizaren. Baina aldi berean, horren kontrako reakzioan, ez da goterako, ere zerki espainola abesten denean, hori ere jo egiten baitzen konsagrazioan. Orduan ez adoterako estudiante guztiak atera egin ziren. Arantzazutik. Sekulako eskandalua gobernadorea eta zerratuz. Zugarria da egoera. Eta azten da, hain zuzen, polemika bat jakinen afektatu duena, jakinen erasan dion neurrian. Alde batetik dago, iko beto ezagutzen du gerai hori, marxismoarekiko dagoen polemika, Ricardo Arregirekin eta txilar, eta bar, ikontatu zak hori.
Eta arregiren jainkoa hil behar dugu. Euskaltzaleen jainkoa hil behar dugu. Osa, azkenean bi zerak, sozialismoarekiko bueno, batzutan liura, eta beste batzutan ja arregiek bazuen momentu hortan liura hori, eta guk ere barruti bizi genuen, baina Txillardegi ordurako ja kanpoan zegoen, eta Txillardegik erantzun zion sozialismo modan egon zen, eta beste sozialismo mota bat zera planteatuz, Erizarekiko eskoatzalean jainko hil behar dugu, sekulako eskandalua sortu zuena, eta planteatzen zuena da, azkenean, Euskal Herria ez zela derri hor Euskaldun fededun, baizik, eta laizismoaren planteamentu, eta gaurko gizartean arrunta den planteamentu bat egite zuen, baina momentu hartan eskandalua ziren. Nire ustez, gu bizi izan genuen, momentu gura, izan zen bloke ahondi batzu puskatu egin ziren, bloke ideologikoak, eta inertzia asko handiz etostenak, eta bar, bai munduan zehar, multipolarismoa edo sortzen da komunismoan bertan, lehen referentzi bakarra Sobiet Batasuna zena, Txina dago, baina gero dago kolonietakoak, gero intelektualak eta azten dira, Parisen dezagoterako oso indartxu eta bar, beste pentsamentu bat sortzen, horren barruan, nahi bada, horien barruan, eta hemen gure artean ere, guk ere, hori gainera Euskal Herria ekarri nahi dugu, eta geure propio bat sortu nahi dugu. Nik uste hor, ire lan atarteko eta beste batzu tarteko, eta entzutzen hori sozialismoa eta abertzaretasunaren lotura hortan eta bat, sekulako material ona dago, urte horietan asko landu zen, eta oso produktu onak daude. Eta ez ezagunak izan direnak ingurunean, euskararen muga horregatik, euskaraz bakarrik egin ziren, eta jentea handik, nik ikusi izan dut, handik urte askotara etorri da, deskubrimentu bera egitera, euskaraz eginda zegoena. Bai, mundu itxi batean bizitziak daukan, beste dezabantaila bata, ez dela enteratu ere egiten, handik kanpora gertatzen ari diren polemika eta eztabaidaz, eta hor dut, gertatzen zen Alemanian, esate baterako, ni Alemanian bizi nintzen, erdia komunista zen eta beste erdia kapitalista zen, eta klaro, polemika handia zegoen, alde bietan bata bestearen kontra, eta hor. Baina polemika horiek, hain zuzen, 1968an, importanteak bihurtuko direnak, Frantziako movimentu berrian, hemen ez ziren ezagutzen oraindik. Beraz, bazegoen marxismoaren eta komunismoaren kritika bat, nahiko zabaldua lurralde batzuetan, Alemanian, baina Frantziako intelektual askoren artean ere bai, Marcuse horien artean ere bai, eta abar, eta hemen etzen ezagutzen hori. Eta orduan hemen jarraitzen zen nolabait, nahi eta ez menpetasun batean alderdi komunistarekiko eta horien interpretazio klasikoarekiko menpetasunean jarraitzen zen. Orduan jakinen ekarpena gehien ez ere, lehen aipatu dugu hitz bat, plataforma. Eta nik uste dut jakinen ekarpenik importanteena beti hori izan dela, hasieratik gaur arte da, pentsamentu diferente hauei plataforma bat eskaintzea. Bideratzaile izatea. Ni 1970ean joan nintzen Frantzira. 1970ean. Hemen jakin debekatuta eta jakinen urteak pasata gero. Eta lehenengo aldiz entzun nuen, nire bizitzan lehenengo aldiz, eztabaida politiko bat. Marxe eta Mitterrand eta zeharen Pompiduren artean. Eta harrituta neguen, ahozabal neguen, telebistan eztabaida politiko bat entzuten. Hemen sekula ez genuen telebista publikoan, ez genuen sekula polemika bat entzunez ikusi, irratiak ere, informazioa bideratua zeukaten. Hori da, datu nagusi bat, da, azkenean, ditadurapean, zentsuraren erreinuan eta represioa noraino iristen den. Osa, demokraziaren oinarriak ukatzea. Etorkizunari begira, eta bueno, 21. mendean gaude, ez da erreza nola jokatu jakitea, ez da. Nik uste, globalizazioaren barruan, gu herri txiki bat gara, nanuak gara horren barruan,
baina iraun ahal izateko, nik uste, alde batetik, erreferentzi mundu bat, gure erreferentzi mundu propio bat behar dugu, ara iruditzen zen eri, eta guzti hori landu behar da, ba, azkenean, taldean, nik uste, elementu isolatu, zera, ez dakit, distiratxu eta hoien garaia agian beste giro batzuetan edo lehenago edo, ba, bueno, onargarriagoa zen. Nik uste hemendik aurrera, eta bueno, orain arte ere, gure esperientziak ere zerbait erakutsi badezake hori da, gu iraun baldin badugu taldean iraun dugu, taldea izanez iraun dugu. Desberdinen arteko, gure arteko konsensu bat eta adostasun batzu lortuz, eta hemendik aurrera ere, euskal kulturak esate baterako hor irautekotan, seguruenik txikia dela kontuan izan da, indar bateratzaileak indartu beharko ditu, eta ba, bueno, zentrifugoak edo horiek ba, pixka bat neurtu. Kanpoko erreferentziak behar beharrezkoa dira, hor egon beharra dago, baina gure geure nortasun propioa eta galtzen baldin badugu edo geure elkarrekin lan egite hori, sare sozial hori herrikimen bezala ezagutuko nukeena. Osea, azkenean edo gizarte zibilaren garrantzia bezala azpimarratu behar dena eta hori dena galtzen baldin badugu etorkizun ez dugu erreza, baina nik uste hor egon dela orain arte ere gerra ondoren ere guk ezagutu dugun Euskal Herrian indarra eta hemendik aurrera ere nik uste hortik joko nuke. Herri ekimena, gizarte zibila, taldea, plataformak, giro horretan aurrera egin. Nik uste dut, etorkizunean eta geroz eta gehiago ekipoan lan eginez bakarrik teamwork, atera gaitezkeela aurrera. Eta hau, efikaziaren mailan da oso importantea, alde batetik, baina baita ere psikologikoki, ze euskal munduan desanimo orduak sarri-sarri sortzen dira, eta orduan alkarri eutxiz ez baldin bada, en fin, amore emateko gogoa sartzen zaizu askotan, eta elkarri eutxi, eta elkarri lagundu, eta gero baita elkarri inspirazioa eman, ideiak eman, zer irakurri dugun, zer bilatzen dugun, eta ekipuan eman. Gerora, nik uste dut, ekipuak sortzean asmatzen badugu, importantzia geroz eta handiagoa izango dutela, izan beharko luketela ere bai. Eta gero dago gauza bat, eta da, azkeneko urtei begiratzen badiegu gauza asko egin dira, importanteak. Ez dago sinisterik, gu euskal munduan sartzen garenean, idazten ere ez dakigu, euskaraz hitz egiten ere berrikasten ari gara, eta bar, gaur oso ondo idazten da, oso ondo, harrigarri ondo, nire ikasleek, nire ez ditzatela mesedez nire hasierako lanak irakurri. Eskola lortu dugu, nolabait. Eta orain, etorkizunerako, zuk galdetzen duzuna, nik uste dut, unibertsitatea lortu behar degula, unibertsitatean ikerketa lortu behar degula, ekipoka, eta unibertsitate bat ez degoena beti kanpora begira, eta zer egiten duten, ez dakit non, baizik, kanpoan ikusten duguna, barruan nola ikasi, landu nahi duena, eta beraz, Euskal Herriaren zako bilatzen duena, pentsatzen duena, eta bar, unibertsitateari etorkizunerako emango nioke importantzia dezente gaur daukana baino gehiago Euskal Unibertsitate bati. Ezan nahi dut, uste dut importantzia izan litekeela. Nik lenguari helduz ikusten dudana, arrisku bat ikusten dut, eta da, itxaso zabal hortan ezote garen galduko. Hau da, globalizazioaren munduan, azkenean, Nueva Yorkeko auzo bat gehiago, bezala, ikusten, iruditzen zait askotan, hola ikusten dugula geure burua, hangua referentzi pila bat daukagu, eta geure referentziak genituen alendi datozenak, hemen daudenak inguruan, osea, ez historikoki bakarri, baizik gaur egun ere, hoi edenak, hor gertlitzen dira, ez ezaguna bezala, ez da. Eta orduan, nik uste hori ere asko landu behar degula, geure hori ekipuan ekar animatuz eta horrela joanez, eta hemengo erreferentzien lanketa bat eta egin behar dugu, unibertsitatea ikerketa hortarako behar-beharrezkoa da, geurea lantzeko, eta orduan globalizazioa lokaletik pentsatu behar dugu, globala lokaletik pentsatu behar dugu.
Bai, badago gure denporan ere bazegoen eta orain berdin kanpokoaren lehiura handi bat dago. Kanpoko hiriena, kanpoko paisaiena, kanpokoarena beti. Baina hori behar bada normala da eta ez zait gaizki iruditzen. Baina guk kanpoan ikasi egin beharko genuke, ez kopiatu, eh? Ikasi egin beharko genuke, nik uste dut. Eta 21. mendeari jartzen zaion erronka handi bat edo gazteagoei, ez guri. Ja, batez ere hori izango da. Nola ikusitakoa ikasi, formulatzen dut nik, nola guretzako bihurtu kanpoko pentsamendu, kanpoko kultura, arte, musika, dena, gurea bihurtu, hori da. Lehendik, gu handik oraingoetara, nik uste alde hori handia dela. Gu kanpora joaten ginean, han ikastera joaten ginean, gero hemen aplikatzeko, hemen egin ahal izateko. Orain nola denok munduan gauden, ba, ez da hori pentsatzen. Ez da gure, oza, gu geuk nola hobetu gurea egiteko, gure, iruditzen zait, tensio edo hori ez dagoela momentu honetan. Hor, arriskua izan daiteke hori, oza, azkenean kanpokoen liluraz, kanpokoa lantzea, oza, beste homologa garritasun famatu gura, garri batean erabiltzen zena, kanpokoa bezalakoa izatea, horrean hain zuzen desberdin, izan ez, haiek zer diren ikasiz, gu desberdin izateko modu bat, uste dut hori ere lantzen ari direla. Hori askotan aipatu izan da Ruperen kantua, baina gero Xabier Letek ere esan zuen Euskal Herria ezin zaitun baite, baina zer nun biziko nintzatezu gandik aparte. Osa, zera hori, tensio hori edo dialektika hori gaur errealitatearekin eta konforma gaiztasun hori eta bar oso gurea da. Zeren eta nik uste txikia izatea, Euskal Herria txikia da, zera, bueno, ba, hori ezatea txikia polita da, ez da? Small is beautiful eta tu es joli mon petit eta tu, hori dena egia da, baina baita ere txikia izateak baditu bere desabantailak eta ez da datu estadistiko soila edo ez da numeriko soila, baizik azkenean zure izena ere ba, mugatuak editzen da, ez dauka zu nahiko zenuke zabalkunderik eta nik uste batzuk sentitzen dutela euskararen muga horren eta sentitzen dutela. Eta euskaldun izatea gainera hemen beti zure biziraupenarekin borrokan ibili behar dezunean eta askotan aldapa gora gertatzen da eta neke bat sortzen du, egia da. Baina zera, mundu kreatiboa ere bada, sortzeko, zuk zeure bide propioak aurkitzeko eta aukera handiak ematen dizkizu. Esan dut, zera hori nekearen eta galdera, hor gelditzen den galdera hori, osea, nik ikusi nuen lehenengoa, entzun nion Joseri, Joserin artikulu batean irakurri nuen, bere artikula gaina gero oso komentatu izan da, eta mila aldiz agertu izan da, komentario mailan, zergatik eta zertarako euskaldun, segurako zera izan zuena, erantzun pila bat, sorta izan zuen, eta hor galdetzen da, osea, merezi du, ez du merezi, zergatik gera, zertarako gera, zer egiten du gure borroka honetan, eta baina hori bizitasuna da aldi berean. Nire uste bestela basamortu bat eta bestela biziko ginateke enzefalograma plano batean. Horrek bizitzeko motiboa eta ematen du. Garra ere bai. Ume txiki batek galdetzen zaio edo zer gauza, edo kontatzen zaio edo zer gauza, eta esaten dituen lehenetako gauza bat da, eta indartsuena zein da, eta haundiena zein da, eta beraz, haundiaren eta indartsuaren eta lilura bat, nonbait, ekartzen dugu garen gizaberetxo bezala, ekartzen dugu mundua. Eta beraz, haundien lilura hori sentitu izan dugu nolabait beti. Eta beraz, euskalduna txikia izatea, beti problema pila batekin josita agertzen da. Batzuk oso objektiboak dira, ba, edozein
terminologia tekniko erabili nahi duzunean, konturatzen zera, ba, guk landu ez ditugun alorrak daudela, eta badaude beste hizkuntza batzuetan, eta bar, bueno, eta politikoki zer esanik ez, eta bar. Txikia izatea, zanpatua izatea da, edo ustiatua izatea da, eta guzti hori. Bueno, zergatik merezi du. Ba, azkenean da nortasun galdera bat, da. Norbera izatea, persona bezala, edo problema hau planteatzen zaien olabait gutxiengo kuantitatibo guztiei. Barkatu, adibidea, baina beti erabiltzen dudana da. Zu homoseksuala bazera, eta isiltzen baduzu beti, ez dago bat ere problemarik. Zu euskalduna zara, eta isiltzen baduzu beti, ez dago problemarik. Onartuko zaituzte denek. Baina zuk agertu nahi baduzu, eta zan ez, ni sentitzen dut, homoseksuala naiz, eta gainera ala agertu nahi dut, eta nire bizimodua ala egin nahi dut, bordun problemak sortzen zaizkizu uste duzu baino alde gehiagotatik, naiz eta teorian mundu guzia liberala den. Eta euskararekin bertin zuk gertatzen zaigu, zuk euskaraz bizi nahi duzunean problema besterik ez duzu topatzen zeure herrikideen artean ere, ze gehiengoa ez da euskalduna eta barberaz. Norbera kontzientzia guztiarekin izatea, gutxiengo kuantitatiboan, kuantitatiboa gehitzen dut beti ze gutxiengoaren kontzeptua trampa bat oso erraz bihurtzen dugulako. Gehiago geraz, beraz eskubidea guk dugu demokratikoki eta hori ez da egia. Bueno, gutxiengo kuantitatibo guztiek, daukate gizarte guztietan, eta estatu modernoan askoz gehiago, problema pila bat. Da, alde horretatik, euskalduna izatea oso nekeza da, kulturalki, politikoki, eta, enfin, ba, afirmazio bat, baiespen bat, exigitu egiten dio bakoitzari bere nortasunarena, nortasun personalarena, eta nortasun kolektiboarena ere bai. Nik horrela ulertzen dut, euskalduna izatea nekeza dela, gehituko nuke, eta ederra da, mortal ederra da. Eta hori kanpoan bizi den batek esan dezake. Bai. Nor egiten zaitu. Bai. Azkenean, bazera kolektibo bat ikusten duzu, osea, no, kolektibo batekiko zera hori, atxikimentu hori sentitzen duzu, kanpoan zaudenean, eta euskeraz, Alemanian bat euskeraz entzun ezkero, ba, bueno, ba, zu oso, zera, Adi jartzen zara. Nola esaten zuen zeak, nola, edozein da, zea, nola da, adiskide euskaldunaren zat, baina euskeraz, baina euskalduna nahia da, zeinen, Victor Hugo horrena, Victor Hugo, ornantzeko zerbait esaten zuen. Victor Hugo, bai, euskaldunaren zat, bere hizkuntza, bere egiazko erlijioa da. Victor Hugo. Eta, beraz, orduan, txiki izate horrek eta euskararekin, txiki izate hori euskararekin hotzen dut, ez dute bakarrik esaten, zea, geografikoki txiki garela, baizik, zea, mundu txiki batekoak garela alde hortatik, nik uste, barura begira, oso, kanpotik berrizten gaitu, eta barruan indartu egiten gaitu, edo indartu beharko gintuzke, igual momentuetan, kapoko indarrek handia direlako, ba, ez digute asko laguntzen hori aurrera eramaten, baina bueno, nik uste hortik datorkeela gure, zera, gure arrotasuna. Neke guztien gainetik, hain zuzen hori irauna alizateko. Hizkuntza guztiak dira zoragarriak eta merezi dute lantzea eta guzti hori. Lorea guztiak bezala, diferenteak dira denak, oso ederrak dira, toki batzuetan egundo daude, beste batzuetan ez, eta bar, eta guzti hori. Eta hizkuntzarekin dagoena ere gauza bera da, espainola oso ederra da, literatura ederra dauka, ingelesa askoz ederragoa eta handiagoa dauka literatura, alemana bikaina da, eta guzti hori. Eta guk daukaguna munduari emateko da euskera. Ez daukagu munduko zerbezarik onena, ez daukagu munduko makinarik onenak ere, eta bar, baina guk munduari eman dezaiok eguna, eta beste inork eman ezin diona euskara da, eta hizkuntza paregabe bat da, besteak baino hobea izan gabe,
ederra da, eta horixe eman aldiogu munduari. Euskara ez da guk guretzat lantzen dugun eta gorde nahi dugun zerbait, bezik da gauza bat guk daukaguna, eta guk munduari oparitu egin nahi dioguna, eta oparitzen dioguna nolabait. Bere historia guztiarekin, bere gorabehera guztiekin, eta bere edertasun guztiarekin.